entzunaren jauna. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zenideok, aitor dizagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, bihotz urratua salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekatari dei egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoiz egiteko aitaren eskuinaldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiza altxoa, eta gure pekatua barkaturik, eraman gaitzala betiko bizira. Amen. Egin dezagun otoiz. Jainkoa guztiduna, Andre Mariaren birjintasunaren aitorle sutzu egin zenuen Ildefontxo Gotzai Santua. Egizu, zure semearen amak izan zuen alderdi berezi honetan sinisten dugunok, senti dezagula geure amaren laguntza eta babesa. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Samuelen liburutik, egun haietan hartu zituen Saulek 3.000 gizon, Israel osotik hautatuak, eta Daviden eta honen gizonen bila abiatu zen. Batzun arkaiz beste aldera. Bidondoko arditegietara iritsi zen, bazenan hartzulo bat eta ara sartu zen Saul bere beharrak egitea. David eta bere gizonak hartzuloan zokoan zauden. Davidi esan zioten, bere gizonek hau duzu jaunak esandako eguna ura. Nik eskutatzen jartzen dizut zure etsaia, egiozu nahi duzuna. Baina berak erantzun zien, jauna gordena zala nire jaunari hori egitetik eta harren aurka eskua altxatek. Jaunaren gantzutua data, eta zorroz hitz egin zien ez izaiotela Sauli ezer egin, baina David jakizen eta isil-isilik Saulen soinuan gainekoari puska bat moztu zioen. Eta tampaka hasi zaion bihotza, Saulen soine gainekoari puska moztu ziolako. Saul hartzulutik atera zen, eta bere bideari jarraitu zion. Bai Davidek ere, zutitu zen eta hartzulotik aterata oio egin zion Sauli. Ene errege jauna, begiratu zuen atzera, Saulek eta Davide makurtu zen lurreraino eta auspez jarri. Eta gero esan zion Sauli, zergatik sinisten diozu jendeari, esaten dizuenean, Davide zu galdu nahian dabil. Gaur bertan ikusi dute zure begiek jaunak nire eskutan jarri zaituela hartzuluan, baina nik ez zaitut hil. Barkatu egin dizut eta esan dut. Ez dut nire jaunaren aurka eskurik altxako, jaunaren gantzutua eta ikusi ene aita zure soinean gainekoaren puska nire eskuan. Beraz, ikusi eta aitor ez dagoela nire eskuetan ez txarkeriarik, ez gaiztakeriarik. Soingainekoaren puska moztu eta hile ez zaituten ezkero. Nik ez du pekaturik egin zure aurka.
zu berriz niri bizi kendu nahian zabiltza. Jaunak epai dezala gubion artean eta jaunaren egin dezan nire bendeikatua zurekin. Baina nire eskuak ez zaitu ukutuko esaera zaharradion bezala. Gaizkia dario. Nire eskuak ordea ez zaitu ukutuko. Noren aurka atera da Israelgo erregea, noren bila zabiltza, zakur hil baten bila, arkakusu baten bila, jaunak epaitu eta erabaki dezala gure arteko auzia, berak ikus dezala eta babestu nire auzia, ni zure eskutatik aterataz. Davidek Sauli hitze hauek esan eta berehala Saulek esan zion, zure mintzoa ote da hau, ene seme David, eta oihuka eta negarrez hasi zen Saul, eta Davidi esan zion, ni baino zuzenagoa zera zu, zuk on egin bai didazu niri eta nik zuri gaitz, eta zure ogiaren neurrian gaur gainezka bete dituzu. Jauna zure eskuetan jarri bai nau, eta zuk ez nauzu hil. Gizon batek bere etxaia aurkitzen badu, utziko te dio bere bidean pakean joaten, jauna sari zaitzala gaur egin didazun ongiagatik. Orain badakit errege izango zera eta Israelgo erreinua indartu dela zure eskuetan. Jaunak esana. Denok erantzuko dugu. Erruki zazkit ene jainko. Erruki zazkit. Nere anima hau zugana bai dator iesi. Zuke egalen itzalean gordetzen naiz ekaitza igaro artean. Erruki zazkit ene jainko. Oiu da giot goiko jangoikoari, ongi egiten didan jangoikoari, bida bezak zerutik salbamena, aurretik narabilerkenek lotxaz bete dizala, bere grazia eta hielaltasuna jangoikoa bidal dizala. Erruki zazkit ene jainko. Jainko, ager zaitez garai zeruan, zabal bedi lur osoa zure edertasuna, handia baita zure maitasuna zeru eta jaino, zure leialtasuna odeieteraino. Erruki zazkit ene jainko. Aleluia. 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 Jaunazuekin. Eta zure espirituarekin. Jesucristo Evangelioa San Marcosen liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan, Jesus mendira igo zen, berak nahi zituenei dei egin zien, eta berarekin joan ziren. 12 bere lagun egin zituen, predikura bidaltzeko, eta deabruak usaltzeko ahalmena eman zien. Honela eratu zuen 12 taldea. Simon Pedro, izena ipini ziona. Santiago, Zebedeorena eta Juan, haren anaia. Hauei, Boanerges izena ipini zien, hau da, trumoikume. Andrés, Felipe, Bartolomé, Mateo, Tomás eta Santiago Alfeorena. Tadeo, Simon Kananean darra, eta Judas Iskariote saldu zuena bera. Jaunak esan. Bueno, ahora sí, porque no sé si funciona el micro, pero bueno. Que preciosas lecturas, nuevamente, por un lado, del Evangelio. El Señor que nos llama, nos elige a cada uno de nosotros por nuestro nombre. Les llamó
llamó a los que Él quiso. ¿Para qué? Para estar con Él, primera cosa, ¿no? Para estar con Él. Luego nos manda a predicar, pero primera cosa de todo apóstol, la llamada a la intimidad, la llamada a compartir amistad, corazón a corazón con el Señor. De ahí, precisamente, de esa intimidad, de esa relación, insisto, de amistad, de corazón a corazón con el Señor, y para eso no hay edad, y para eso da igual, que estés en silla de ruedas, vamos a decir, tu corazón puede amar, y puede entrar en una relación con el Señor. Aunque a veces pues, se nos vaya la cabeza, estemos distraídos, pero el corazón está anclado en aquel que nos ama. Entonces, en esa relación es donde sacamos la fortaleza, la gracia, para poder también amar a los demás, para poder predicar, a veces no con palabras, pero sobre todo con el ejemplo, ¿no? Con nuestra actitud. Y una de las actitudes preciosas es la que nos enseña hoy la primera lectura. Es impresionante toda la historia que hemos leído, ¿no? Vamos leyendo estos días en el libro de Samuel, la relación de Saúl con David y demás. Y cómo David es un anticipo y es imagen. La palabra de Dios dice que es un hombre según el corazón de Dios, uno de los más grandes elogios que la palabra de Dios da sobre un ser humano. David, un hombre según el corazón de Dios. ¿Por qué? Porque refleja que no toma venganza, que ante el mal responde con bien. Podía, yo no sé, no sé si pasa a vosotros, pero uno se siente como, vamos a decir, interpelado, ¿no? Pues porque ¿cuántas veces nosotros, alguien te ha hecho un fastidio? Seguramente algo no tan grave, ¿no? Porque Saúl iba a matarle a David. Y David tenía la ocasión ahí escondido en la cueva para verlo, liquidaba a su enemigo, ya está. Muerto el perro, se acabó la rabia, ya está. Pero, en lugar de tomar venganza, él respeta. ¿Quién soy yo para atentar, ¿no? Contra el elegido, contra el ungido del Señor? ¿Quién soy yo para matar al rey, David, al rey Saúl? No es capaz de tomarse la justicia, sino que deja la justicia a Dios. ¿Cuánto nos cuesta? Especialmente, oye, cuando te han pisado el callo, cuando, no sé cómo decirlo, algo que no te interpela, pero cuando te sientes atacado y tienes la posibilidad de defenderte y de vengarte, tomarte la justicia, hablar, gritar, pelear, bueno, pues el rey David nos da esta gran lección, porque es un hombre según el corazón de Dios. Vamos a pedirle pues al Señor que también nosotros, ¿dónde se va transformando nuestro corazón? De la ira, de la venganza, del amor propio, del orgullo herido, a un corazón manso, paciente, que sabe esperar, ¿no? Que no es que da al mal por bien, no. Al mal le dice, David le canta las 40 al rey, no es que se quede callado, pero no lo hace desde el orgullo, no lo hace desde el amor propio, no lo hace desde la venganza, ¿no? Sino que espera la justicia en Dios. Y ellos alcanzarán una recompensa, ¿vale? Entonces, pues ¿dónde se produce esa transformación? En la intimidad. En estar con Él, nos llamó para estar con Él. Cuando estamos con el Señor, ahora, en la Eucaristía, somos transformados y el Señor nos va dando ese corazón como el del rey David. Un corazón como el de Dios. Pues que así sea. Perdonadme una cosa. No sé. Bueno, no sé. Presentamos pues nuestras oraciones con total confianza al Señor. Pedimos por el Santo Padre, el Papa León, por todas sus intenciones, todas las necesidades de la Iglesia. Skadezayun Jaunari. Pedimos por todos los líderes de las naciones que tienen poder y autoridad, para que realmente trabajen por el bien común, por la justicia, por la paz. Skadezayun Jaunari. Pedimos por todos los que sufren de tantas maneras, que el Señor los conforte, los sane, los libere, para que puedan responder al mal con bien. Skadezayun Jaunari. Y pedimos por último por el eterno descanso de todos nuestros seres queridos difuntos, o especialmente por Pedro Mari Arricibita en su novenario.
Ezka dezagun jaunari. Acoge, Padre de bondad, las súplicas que te hemos presentado con fe. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Zenideok, egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Onar jauna, Ildefontxo doatxoaren egunean egiten dizugun eskaintza, beronek ekar dezaigula, guk uste honez itxaroten dugun zure errukiaren laguntza. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egokida bai eta zuzen, nonai eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna eta guzti zantu, jangoikoa guztidun betiereko horri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Ildefontxo santuaren jaiegunean, poza ematen diozu zeure Elizari, indar berriaren bizitzaren jokabideaz, argia eta irakaspena haren izaz, baita laguntzare haren otoizaz. Horregatik, aingero eta santuekin batean, beti eta beti abezen dizugu gorazarre hau. Santu, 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 nire guztien jainko jauna, zerurra beteritazka, zure izpira, osana zeruko jenetan, dedikatu jaunare izenean datorrenan. Osana zeruko jenetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu izkizu bada ogitardo hauek zeure espiritua izuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol. Guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien, ezanez? Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien, ezanez? Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire golaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok,
Espiritu Santuak batekin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure eta Santuarekin, Florentzio gure gozeanarekin, eta lizgizon guztekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Pedro Mari Arrizibita, eta hildako guztiak ere, ahar izazu zeure arpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren, gu guztio betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, Ildefontxo Santuarekin, eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez honekin eta honengan, zuri aita Jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Sabatzaileak agindu tarakutxiari jarraituz, beldur gabe, esan ezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaigu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen egunez gero, ez gaizazu utziten taina erortzen, baina atera gaizazu gaizetik. Atera gaizazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta astualdetan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei, pakea uzten dizuen nire pakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea mamatazuna, regi bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea betizuekin. Emaiozue pakea ekarri. Jangoikoaren mildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren mildotxa, pekatua. Zuk entzen duzu munduko pekatua, mai duzu pakea. Ona hemen Jangoikoaren mildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira bituak. Ona ni ez nahi, Señor, zure etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz. Amen.
Egin dezagun otoiz. Jainko gure jauna, Kristoren gorputz santuaz eta odol baliotsuaz janaritu gaizuzu. Sakramentuz ospatu duguna betiko salbamen izan dakigura. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Bedeinka zaizatela jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Ave Maria, Dio gratias petea, a voi comare semerai, e quando Dio sorgerà, voi sarà sperare quella vita. Amore senza il tuo, ai Deo, ai vita vera,